Egaldi luze baten ondoren atzo iritsi ginean Lurmuturrira, hemen ospatzen da 2018ko Wikimania. Da, bueno, atzo deskansatu genuen eta gaur konferentzia aurreko konferentziatxoa hasten da eta goizean saio batzutan izan gea galderrek kontatuko digu hobeto. Bueno, ba, goizean egon gara eskuntzari buruzko konferentzia, Wikipedia eta eskuntzari buruzkoa, batez ere Afrikako proiektuetan zentratu gara. Ikusi dugu Hego Afrikako errealitatea zein den, errealitatea latza, ba, ikasle asko ezakit ere irakurtzen, bukatzen dutenean beraien lehen eskuntza, eta horrek sortzen dituen arazoak. Baita ere, ba, hizkuntzen inguruan dagoena, azkenean Afrikako herri askotan ingeles eta frantsesa dira hizkuntzako hizkuntzak, eta beraien hizkuntzan ez dute benetan irakurtzen edo idazten ikasten. Eta horren inguruan hitz egin dugu, eta gero ikusi dugu, ba, baita ere Ghana, Senegal eta Bolikostako adibide batzuk. Eta bestetik egon gara kurrikulumaren inguruan eztabaidatzen, nola txertatu bai kurrikuluma eskolako kurrikulum ofizial gisa eta nola eskaini Wikipedian ere ikasleen kurrikulumean dauden gaiak eta bar azaltzeko. Eta hor gure esperientzia azaldu dugu bai Wikipediakoa eta bai Txikipediakoa.